Juana Rosagadai naiz eta nire lana printzipala irakastea da. Eta lan artistikoa alde batetik pertsonala da, baina batez ere egiten dut lan kolektiboetan. Hogeita bian partu hartu nuen proiektu honetan. Banitun proiektu batzuk eginda El Pilarreko kale zitzaiekin, 12 nubes proiektuan batez ere, eta burudatu nuen egitea zeozer hitza emanez gaztei, ba, azaltzeko nola egiten zuten bere autodefinizioa. Retrospektiba honetan Montermoson ikusgai dagoena da geu afrikarrok edakusketa den bizati. Bata da Silvia dena, nun kontatzen den bere aitaren historia. Eta aurrez aurre dago nire historia, eta nire historia da aitatzi dena. Ba, proiektu honetan parte hartzea niretzat oso importante izan da. Normalian egiten dugun proiektuan, zoritxarrez, dirurik gabe dira edo oso diruri gutxiekin egiten dira, eta egitea pixka bat duintasunez oso importantea da. Bai esparrua, bai publizitatean, ba, ikusten da deialdia, zure kartelaren erakusketa ikusten dira, eta importantea da hori. Azken finean, ez baldin bada zure lana ikusten, ez da ezertarako balio.